Goiko errotako alaba etorri zitzaigun etxera, radioaren aitzakerekin noski, eta berak bazekien ondo asko eguralditzararekin eze ere ezela entzungo. Eta ler etorri egin zen, eta manta zaharra soinetik gendu zuenean ederki asko ikusi zen ura zertara zetorren. Gizongogoa zeukala noski. Mantaren azpian, otzerako batere egokiak eziren arropak baitzera matzan. Kamisoi antzeko zerbait zekarren, eta geirian gelditzen zitzaizkion izterrak, izter mardulaskoak. Eta nora Jose oso atrebetua baitzen bada, atxaparra bota zion, eta bai barrezazi ere errotariaren alaba. Eta orduan gubiok, neu ere bai, ufaka hasi ginen belarretan, biraka eta zilipurdika. Eta estali egin genuen neska, aurrena Josek eta gero nik. Ez zen giro ganbara hartan ondo esnetu ginen arte, baina esnetu eta gero, zorion batean egon ginen hirurok, belarrean etxanda eta eskureka. Handikan bilabetera edo, etorri zitzaigun errotaria bere alaba bete genuela esanez, eta guk baietz, eta berak orduan eagutako zeinek estali zuen, eta guk badazera, alegia biok bete genuela, biona zela umea, eta berak baina zerzerrikeria da hau. Eta Josek erantzun orain, hasi zaite zu predikatzaileak bezala. Zuri zera jola dizu etxe honetakoak. Zu joan zaitez errotara eta gelditu zaitezan. Eta bidaleza zu alaba lehen bailen.